Gaueko ordu bat aterdiak ez da ezustekorik izan, Peñak eta Salaberrik 22 eta 11 irabazi diete Basauriko Artunduaga pilotalekuan, Zubizarreta eta Arangureni binakako beserie txapelketako final laurdenetako ligaxkako bigarren jardunaldiko lehen partida honetan gogora ezagun, aurreko jardunaldian bibikote galdu egin zutela, batetik Peñak eta Salaberrik Beasainen Senarreta Ugartemendiaren aurka eta Agoitzen Amiano eta Eskirozek gainditu zituzten Zubizarreta eta Aranguren, honen bestez, naiz eta ligaxka luzea izan, bibikoteentzat funtsezko norgehiagoka zen gaurkoa, eta esan bezala Peñak eta Salaberrik favoritoek eraman dute. Hasieratik ez dugu esango gehiago, baina Aranguren ez dago bere mailarik onenean, bere mailatik oso urrun ikusten ari gara hasieratik, eta gaur Ruben Salaberrirentzat joan den astean Beasainen baino askoz ere norgehiagoka erosoagoa izan da, joan den astean Gorka Ugartemendiak ia une oro zazpitik atzera eduki zuen Fuenmayorko atzelaria, baina gaurkoa naizea alde izan duela, jokatu duela esan daiteke Basaurin, eta hasieratik hori ikusi da, eta hori ere nabaritu da noski Jolander Peñaren jokoan, beste erosotasun batekin eman izan ditu pilotaka da, Kirei Zubizarreta apenas izan du aukerarik eta askotan kontraerasoan, hain maite duen kontraerasoko joko horretan aritu behar izan du, baina derrigorrean erasorako oso pilota gutxi izan ditu, atzean ez dugu esango Salaberri nabarmen nagusitu denik, oraindik ere falta baitzaio bere punturik onena berreskuratzea, baina horre ikusi du behintzat zeko kuadro horietan eta abar, Ruben Salaberri askoz ere erosoago Aitor Aranguren baino, eta aurrean horren ondorioz esan bezala Peña hobeto ez. Eta lehen da bizikoeten aldira egia da berdintasun handi xamarrarekin, 12 eta 9 iritsi dira, oker espaldi naiz, eta hor pilota batzuk ere galdu ditu Salaberrik, eta baina bigarren zatian jada Aranguren erabate amildu da, eta esan dezakegu gorriek erakustaldi handirik eta gauza handirik egin gabe, esan lortu dute da puntua, bigarren zatira 18 eta 10 iritsi dira oker espaldi manago, eta jada partida hautsi eginda, hasierako 9 eta 4 ikeragarria egin dio bikote urdinari, eta azkenerako esan bezala 22 eta 11 amaitu da norgehiagoka, egoera kezkagarria da, une hau naiz eta txapelketa luzea izan Zubizarreta eta Aranguren bikotearentzat, aurreko astean batez ere bigarren zatian Aranguren zuzendu zen eta maila apur bat igotzea lortu zuten, gaurkoan ez da alakorik ikusi inondik inora ere, hasieratik oso deseroso eta galtzaile ibili da Ginagako atzelaria, eta halaxe amaitu du partida. Beraz, gauza asko dituzte zuzentzeko Zubizarretak eta Arangurenek, eta ea berandu baino lehen zuzentzen dituzten, oso itxura ona duen bikotea baita hasiera batean, baina momentuz ez dute funtzionatu. Peña eta Salaberrirentzat berriz oso puntu garrantzitsua, hauek ere favoritoen artean sartzen diren bikotea dira inolako zalantzari gabe, eta hurrengo jardunaldietan zer gertatzen den ikusi beharko dugu. Gogoratu Peñak eta Salaberrik 22, Zubizarretak eta Arangurenek 11, Basaurin.